Zestoako udaleko artxibo historikoa. Hauxe, hemen atzean daukazuena eta kamararen atzean dagoen horrelako armario bat. Oso ez ezaguna herritar askorentzat, eta nik gaur danok etxe barruan eta atera ezinik gabiltzan hontan, eta pixka bat hemengo gauza zaharrak berriro antolatzen hain naizen honetan, pixka aprobetxatukoet zuei azaltzeko. Ni orain dela 33 urte nazkanian, karrera bukatu eta berehala sartu nintzen hemen, edo kontratatu ninduten, eta hasi nintzen hemengo dokumentuak, hemengo agiri zaharrak, pixka bat katalogatzen, inventario bat egiten, eta txukuntzen. Hemen daude 1383 hasi eta 1940 ingurura arteko agiriak. Klase askotako agiriak gero ikusiko dugun bezala. Ni baino lehen, hemen jendea ibili izan baita ere, katalogatzen, hau txukuntzen. Hasieran, esango eta 18. mendean, ordurako, lehenengo agiria baldin bada 1380koa, agiriaiek zesatzen zuten ere etzekiten, ezin zituzten irakurri gero ikusiko dugun bezala. Eta orduan, Zumaiko eskribaua, aginagalde, kontratatu zuten garai hartako, 18. mendeko letrarekin berridazteko dokumentu haiek. Gero, txukunketa eta zailkapen sakona egin zitzaion 1882an, eta hori egin zuen Diputazioan aginduz Serapio Mojikak. Gero baita ere, 20. mendian, Juan Erentzun asko ibili izan hemen, eta arek egin zituena da, agiri zaharroiek, batez ere 15, 16, 17. mendekoak eta egin zituen transkribatu. Hau da, idazmakinaz idatzi, gero jendeak askoz hobeto irakur zitzan. Eta 1987an, nik kontratatu dituten, zantan bezala, azken zailkapena egiteko. 1940an, Zestoako udaletxea dakizuen bezala, goitik bera obrak egin zian eta aldatu zuten, eta orduan dokumentazio asko galdu zen. Baita 80ko hamarkadan, 20. mendeko 80ko hamarkadan egitzean obratan ere, dokumentazioa asko sakabanatu zen, eta orduan horregatik 87an pertsona bat hartu nahi izan zuten, hau dana zailkatzeko. Hau izango litzateke pixkat zarrera, eta oain azalduko eskitzuet artxibo hontan dauzkagun agiririk interesgarrienak, edo ez danak denporagatik, baina batzuk erakutziko eskitzuet. Oain txarte. Bueno, goazen pixkanaka ikustea hemen zer da. Hau da, lehenengo armarioa, eta goazen hurbiltzen pixkanaka. Bueno, nik kamara kontutan da, ez nahiz oso aditua, baina, zuek ikusteko moduan bai. Hor goiko apala horietan dauzkagun liburuak, dia udaleko aktak. Hau da, udalian egite zituzten bileratako aktak jasota daude hor. Ikusiko dugu, lehenengoa da 1500 eta 89koa, eta gero ikusiko ditugu. Gero hemen, behian, bigarren zehontan, hemen daukagu, enpadronamentuekin zer ikusi dakenak, eta batzu daude karpeta modernotan jarriak, eta besteak lehenengo enkuadernazioekin ikusiko duzuen bezala. Hemen ere, pixkat erroldakin zer ikusi daken gauzak daude, hemen kontuak, ikusten duzu, cuentas municipales de 1896 a 97. Gero, hemen ere, dauzkatzue antecedentes históricos eta holako gauzak, liburu bat oso interesantea dago landarena edo, eta hau atera ingo dugu, eta gero, ikusiko dugu, hemen ere kontu liburuak, lehenokoaren jarraipena, hau da kontu liburuik zaharrena, 18. mendeko kontu liburu bat. Eta ikusiko dugu ze gauza ekitzen dituzten kontu liburu horiek. Haure, atera ingo dugu, gero ikusteko. Hemen daude baita ere kontuak segitzen duten. Gero udaleko terrenoak eta holako gauzak, baita ere 1800 eta 80tik aurrea.
hemen daude obrak, eta gero, hasi hemendik, hasi hauetatik, hauek ikusten duzela danak daude, larruak enkuadernatuta, eta behaiek jartzen duten bezala, registros de juntas, año 1680, 1690, hor daude batzar nagusiak egiten zituzten bileren aktak, eta horiek hartzen dituzte armaio desente. Eta oain, hola egin, eta jungo gea bigarren armariora, eta hemen dauzkagu udaletxeakin harremana zaukaten asuntoak. Gauza militarrak, elizarekiko harremanak, diputazioakin harremanak, gero hemen berriz daude hidalgiak deitzen danak. Hidalgiana esplikatuko izuet zer dan. Hidalgiak esan nahi du, 1500 eta baina ez goratzen, baina 50 inguruan edo, zestuan egintzian batzar nagusi batzuetan eradak izan, Gipuzkoako herritarra izateko, ezin zala izan ez judutarra, ez hijitua, ez beltza, por supuesto, eta orduan egin bertzian alako frogantza moduko batzuk. Egin bertzian alako auzi bat, juizio bat, eta juizio hortan probatu behartzan, eta esatezan, gure aitonak hemen bizizian, alako zuten izena, gure birraitonak alakoak zian, eta bar, genealogia guztia saldu behartzan. Eta hori, horret ideia oso interesantiak, genealogia lanetarako. Hemen dauzkagu foruak, hau da Gipuzkoako forua, oso dokumentu importantea, eta hemen dauzkagu, 18. mendekoak, garaiko udalak ondo gordeta. Eta hemen dauzkagu, baita ere, lehen esan dugun hidalgia horiek, eta hemen beste zenbait dokumentu, soldaduzkakin relazionatutakoak, udaleko aktak, tamaina handiagoagatik, hemen baztertuak daudenak. Eta oain, berriro ere, bere kamaran movimentuak barkatuko izkiatzue, eta jungo gea agiriak banan-bana aztertzea. Begira, hau da, agiri zaharrena. Ikusten dezue, 1380 urtea. Gero, hemen escritura de amojonamiento, apeamiento, horrela jartzen du, garai hartan 87 zaigea, euskeraz ere ez ginen hain ondo moldatzen, eta artean pentsatu zenbat egindan 87an normalean, zestuan, erderaz idazten bazian dokumentuak eta bar, oain 33 urtean ze aldaketa egin ditugun. Escritura de amojonamiento y apeamiento de las líneas divisorias entre las villas de Salvatierra de Iraurgi, hau da Azpeitia, Santa Cruz de Zestona y Azpeitia. Salvatierra de Iraurgi jartzen du, baina igual Miranda de Iraurgi jarri beharko luke. Azkoitia, Azpeitia eta Zestuan artean. Deslinde entre las villas Salvatierra y Iraurgi, Santa Cruz de Zestona y Azpeitia. Reunidos los consejos de las villas de Izarraizpe el 9 de febrero de 1380. Agiri hauek daukate alde batetik agiri originala, ez da? Hau, ikusten duzue, oso egoera txarrean dago. Ikusten duzue, ze egoera txarrean dagoen. Baina hurbiltzen magia pixka bat, hemen, hurbiltzen gean, enfokatzen duen gurezeak, ezin da enfokatu, baina hau letra hau guk ezin dugu ulertu espaldin badakigu paleografia. Eta 18. mendian etzakitean, paleografiarik eta holako santurik, eta orduan, esan eta mezelareno, Zumaiko eskribauei agindu zioten hau egiteko. Lehenengo egiten du laburpen bat, eta ondoren egiten du dokumentuaren hemen laburpena bakarrik, porque oso egoera txarrean da horako. Eta gero, hemen, Joan Erentzunek, idatzi zuen letra idazmakinekin. Hau da, lehenengo agiria. Gero daude, erregiak eta bialdutakoak, Kastiliatik, eta horiek dira oso dokumentu pomposoak. Alde batetik, horiek ere oso zabiak dira irakurtzen,
ikusten da, hemen ikusten da, sepan cuantos esta carta vieren, como yo, don Enrique, eta gero, zea horiek zuten alako sello bat. Hau da, berunezko selloa. Hau horrela zintzilik zetorren. Alde batetik dago zalduna, eta bestetik dago Gaztela eta Leoiko eskudoa. Eta honek, ari honek eta sello honek ematen zion baliotasuna bat dokumentua. Adibidez, aktak esan dugu, ezta? Goazen aktak bilatzea. Hau da, lehenengo akta liburua. Libro de ayuntamientos que celebró del año 1589 hasta 1613 esta noble villa de Zestona. Eta, juten badia irikitzen, ikusiko da, kontuz, ikusiko dugu ze letra. Ayuntamiento jartzen du hor, eta gero hemen jartzen du en el, enfokatzen duen, lugar llamado Eneko Zaustegi. Eta garai hartan, zeak egite zituzten, hemen ere, jartzen du Eneko Zaustegi. Garai hartan egite zituztelako, hor San Juan inguruan, edo hor izango zen, Aristondotik San Juan bidian, izango zen Eneko Zaustegi hori, eta han biltzen zian udal gizonak. Orduan izaten zen konzejo abierto, ez hain bezala 11 zinegotzi, baizik jende askoz gehiago. Eta geroia udaletxea egin zanean, 1600 batian, Zestoako udaletxea izan zen, Gipuzkoan lehenena, hori egin zanean, hasi zian bilerak egiten udaletxean bertan. Baina, ordura arte egiten zituzten Eneko Zaustegiko aristia. Hemen. En el Robledalde Eneko Zaustegi. Hau da, lehenengoetako aktak. Ze gehiago daukagu? Dauzkaguak baita ere, garai hartan, hau da adibidez 1506koa, baino lehenagoko egoera bat adierazten du, orduan mugak eta ez zauden hain garbi, eta 1506an egin zuten mugarriztatze bat. Ikusten da, ze dokumentu dian, dana pergaminozkoak, eta hemen intzituzten basarri jun, eta zertzan herriana, eta zertzan basarritar bakoitzarena, nolabait identifikatu akta bat eginez. 1506. Hau adibidez, ongo gea pixkanaka, hau da, leheno esan detan landaketa. Moztu egin zaigu, esaten nintzen, hau dokumentu hau ere oso importantea dela. Lauitu hori egin zanekoa, 1778, 1782. Eta hor, bestiak beste, dago plano oso polit bat zestoakoa. Lehenago ere argitaratu duguna eta ikusia izango duzuena. Hauxe da. Hemen ikusten da zestoa, hau da zestua, hau erdikalea, hau izango litzake erdikalea, hau erdikaletik eskubitara dauden etxiak, hauek eskarreta daudenak, hor ueko hori Laranjadi plaza, kale okerra, eta hemen dauden etxeak. Hau ertzina izango litzateke, eta hor ertzinako mendiak Ozin beltzaldea. Hemen daude, hau adibidez, hau azubiko errota izango litzake, hau Lizarritz, eta abar. Hemen ikusten da, zubia, Gesalagako zubia egitea dijoazena. Orduan txaizian Gesalagako zubia egiten, hau baino etxe ingurua. Eta hemen konturatzen bagea, hau da zubia, eta konturatzen bagea seinalatzen du bide zaharra. Zeintzan bide zaharra? Hau.
zehara jutezana Erretzabal-aldea, eta Erretzabal-aldetik, baino etxe gainek aldetik, Lasahora jutezana. Hau da, 1782 arte, erabili zuten bidea. Ze hemen zubirik egin gabe zeon, eta orduan gaur egungo zestuatik bentara eta bentatik baino etxera, ezin zan zubile hori egin gabe zeolako. Gero hemen ikusten da baita ere, juten magea ura nondik etortzen zen. Zastarrain, ikusten duzue, eta hor ikusten da nola dagoen, hau da presa, zeako ekain berri inguruko presa, eta ikusten da nola gaur egun ere uraren trazadu hori ikusi daiteke oraindik Zastarraindik pasiatzea juten baseate. Bueno, orain ez, egun hauetan, baino. Eta bukatzeko, erakutsiko dizuet kontu liburu bat. Leheno ikusi duguna baino beranduagokoa. Provincia de Guipúzcoa, Cuentas Municipales de Zestona, año económico 1894-95. Hor, adibidez, ze ikusi daiteke? Hemen ikusi dezakegu adibidez, hau, ezta? Hau da, gure idazle Maikea Pio Baroja, zestuan mediku hasi eta lehenengo nomina kobratu zunekoa. Eta ikusten dezu hemen, enfokeak ematen duen, bueno, ez du enfokeak ematen, baina nik irakorriko izuet. En concepto de dotación de que goza a razón de, a razón de 1.250 pesetas anuales por el cargo de médico titular de ese término municipal, en el tiempo que comprende desde agosto 13 al 31 de agosto. Orduan, abuztuan amairuan hasi zen mediku lanean eta nominak 31 arte. Geroz. Bueno, beste kontu liburuko nota interesgarria, hau da adibidez, ezta? Cuenta del petróleo llevado a la villa de la tienda del que suscribe para el alumbrado público de la localidad, donde desde el 1 de julio último hasta el mes de la fecha. Eta esaten du, por 8 cajas de a 2 latas, eta bar, eta Zestona, abril, año 1896. Recibí José Elorza. Por el petróleo a la villa para el alumbrado. Horrek esan nahi du, artean etzegola argindarrik, 1902 inguruan hasi zen argindarra etxeetara sartzen, eta orduan zestuako kaleetako argiztapena, hau da, farolak petroleoakin funtzionatzen zuten. Eta honek aurkezten du kontua, ez? Baita ere, interesantia da esate bateako, hau ez da, cuenta que presenta el que suscribe del pino y pan suministrados al ayuntamiento por raciones dadas a los trabajadores del arreglo de caminos vecinales de Beruán Aldea y Akualdea desde el 1 de julio hasta la fecha. Eta explicatzen du hor, por 75,5 litros de vino a 0,50, por 31,5 kilos de pan a 0,35, eta Zestona, 14 de diciembre de 1895. Recibí José Ramón Elorza. Ogileak eta ardua saldu zitulako udaletxeai, gero Beruan inguruan edo Akua inguruan biriak konpontzen aizian nahi emateko, ezta? Holako bitxikeria daude eta nahi dezuenak ikerketa bat egiteko edo bestela kuriosidadez ikusteko nahi dezuenak gonbidatu zaudete artxibo honetara etortzea eta eskuzabaltasunez hartu bezatuztegu. Bueno, besterik ez, hurrengoan pixkat gehiago azalduko dizuet zer da hon gure artxiboan. Aio, aio!